saioa hamar urte hauetan, eta ama bost, zenbadian izen badian, asko aldatu da. E, gaztea behare asko aldatu da. Gaztea, nahiko gaztea da, oraindik. E, hogei urte ditu, hogei urte gutxi dira, e, olako emisora batentzat. Guk sortu dugu, guk e, pixkanaka egin dugu, handik hartuta, bestetik hartuta, gauz asko keuk asmatuak, geuk ekarriak, eta nik uste gaudela, bueno, evoluzio baten emaitza ikusten nahi da momentu enten, bai. Pos, improvisatuagoak, ez zian nahi landuak, orain gauzak landuagoak dira, improvisazioak ebadu lekurik, eh, Oren dik, baino, gauzak gehiago lantzen ditugu, geu ere irutzei profesionalagoak eharrela, eta e, eh, orain sartzen diren gazteak oso profesionala dira.